Eskerrona adierazi nahiko nuke udalbatza osoaren izenean ba Oñatiko udala Ohorezko bazkide egin izanagatik eta bide batez lehenera aipatu da benetan eta publikotik ere bai eskertu gurako neke benetan ba pizka bat barrutik bizi izan dut eta ikusi benetan zelan handizia egiten dabeien zuzendaritza lantaldia orokorrian eta batez be ba, lortu da erronka zail bat, ez? Da gizarte zibilaren implikazioa eta ilusioa, ez? Eta ba nik uste dut Euskal Herria garai honetan garai zail honetan badakola horren biharra. Eta zentzu horretan ba eskerrona adierazi eta ba beste barik bideon eta eskerrik asko. Jose Miguel Euskal Herri osoko erreferente kulturala dela eta begi biztan dagoela Eusko Ikaskuntza ere bihurtu dela Euskal Herriko zera, erreferentere kulturala ezinbestekoa. Eskerrik asko eta besterik gabe. El paso por Eusko Ikaskuntza fue muy importante porque conocí a gente verdaderamente notable con un gran interés por el país. Conocí estructuras que desconocía e hicimos lo que pudimos, que es lo que realmente tiene que ocurrir cuando uno asume un cargo. Por eso creo que yo tengo una gran deuda contraída con esta sociedad porque soy deudor nato pues de todos. Por eso eskerrik asko eta beste bat arte. Bigarren esango nuke netako ore handia izan dela, familia honetan parte hartzea izana. Urte horietan netako aberasgarriak izan dire. Ezautzen zuen arlo asko sautu ditut eta jente asko, da benetan gustora sentitu naiz Eusko Ikaskuntzan barruan. Nahiko nuke bai aipatzea pertsona bat, Imanol Leizola. Nik ezagutu nuen 1979 urtean, Eusko Ikaskuntza martxan azit berri zenean, joan itzan Carlos Santamariakin bizxatzera Imanol Leizola. Da orduan dik, nire bukaera arten, Imanol izan da olako hildo bat jarraitu duena, atzetik, baina mantentzen Eusko Ikaskuntza. Eta, bueno, hori aipatuz, eskerrik asko da, noi? Eta aurrera jarraitu. Gero beste gauza baita, gaur entzun dituten gauzak etorkizunerako pozik utzi naute. Zatik, gure ikaskuntzara, da oin proietatzen den ikaskuntzara, alde hundian dago. Lan asko induzu bitartean, da egiten ari zarete, da eskerrik asko eta zorionak lanian ari zareten edarri. Eusko Ikaskuntzari eskerrak ematen diot egindako guztiagatik. Azkeneko 100 urteetan, lan haundiak eta zoragarriak egin ditu. Seme, zoragarriak ukiditu ere, Euskaltzaindia, jakiunde, esan da bezala. Datozten 100 urte hauetan, lan asko zere gehiago egingo ditu, beste inork ezin ditunak egin, zeren hoiek egin behar ditu, Eusko Ikaskuntzak, eta seme ederrak ere, eta alaba
ederrak espero dut egiko ditula. Eta denoi mila eta mila esker. Batez ere Iñaki eta Xabierredi zeren benetan erakutsi digute Eusko Ikaskuntzak badakila Euskal Herriaren alde lan egiten. Eskerrik asko.